Justizia. Justizia ozen aldarrikatzen hasi nahi dut gaurkoa. Iruñean udaberria hasi zen atzo. Kostako zaio agian udaberriari, baina atzo Iruñean Euskal Herriaren udaberria hasi zen eta milaka gizon eta emakumek altsasukoak aske esan genuen. Eta gaur justizia aldarrikatu nahi dudan honetan berriz ere altsasukoak aske ozen esan nahi dugu. Altsasukoak aske. Eta justizia aldarrikatu nahi dut Azpeititik, Gipuzkoatik eta Euskal Herritik etorri zareten zuen guztion aurrean. Justizia aldarrikatu nahi dut eta horregatik ezer esan baino lehenago mila esker berezi bat Iñaki eta Amaiari. Mila esker egindako bideagatik, mila esker erakutsitako duintasunagatik, mila esker herriari agindutakoa betetzeagatik, mila esker bidea erakusteagatik eta bidea egiteagatik. Mila esker benetan Amaia eta Iñakiri. Ulertu dugu mezua, ulertu dugu ez dutela euren privilegioak ikutzerik nahi. Ulertu dugu uste dutela Gipuzkoa, Euskal Herria beraiena dela. Politika egiteko eskubidea kendu nahi izan digute. Ulertu dugu. Baina berri txarrak eman nahi dizkiegu. Entzun ondo, urtebete baina ez da falta, urtebete baina ez da falta Euskal Herria Bildu berriz ere Gipuzkoako diputazioan egoteko. Eta beste politika bat egiteko, eta duintasuna erakusteko. Urtebete besterik ez da falta. Eta geure politika egiteko modua ez da beraien abezela izango. Politikari politikarekin erantzun behar zaiolako. Eztabaidari adostasunarekin edo eztabaidarekin, debatea eta negoziazioarekin. Politika egiteko modu batzuk dauzkagu guk. Jendearen bizimodua hobetzeko, jendea zoriontsuagoa izateko. Enplegua, osasuna, ingurugiroa zaintzeko, hori da gure politika egiteko modua. Gure egitekoa ezin da praktika mafioso mendekuzale eta mehatxuzko ez zikindu. Guk ez dugu horrela egingo politika. Guk bizitza duinak nahi ditugu eta bizitza duinak lortzeko politika era duinean bakarrik egiten dugulako. Gure ereduan herriak agintzen du eta gobernuak obeditu. Eta gure ereduan Gipuzkoak aginduko du eta diputazioak obeditu. Lehengo batean entzuten nuen gizon bat esanaz, hay dos clases de personas, las que viven, las que vivimos como Dios manda, pagando nuestros impuestos, siendo honrados y honradas, y las que viven como Dios porque mandan. Gu gera lehenengotakoak, baina askoz ere era politagoan, eleganteagoan, hunkigarriagoan esaten du gauza bera Eduardo Galeanok. El mundo se divide sobre todo entre indignos e indignados. Ya sabrá cada cual en qué lado se pone. Bagu indignatuen tokian gaude. Badakigulako Iñaki eta Amaiaren duintasunak ez duela mugarik. Eta horregatik duintasun horren alde gaude gu zalantzarik gabe Amaia eta Iñakirekin batera. Ainhoa! Ainhoa eta Iñaki denbora guztian markatu. Badaukat tarteka olako zera bat. EH Bildu itzultzen denean, ez diogu mendekuarekin erantzungo.
guk egunero lan egiten dugu herri hau eraikitzeko, lanpostuetatik, fabriketatik, erakunde sozialetatik, erakunde zientifikoetatik, sindikatuetatik, egunero lan egiten dugu herri hau eraikitzen gurea herria egitea delako. Herrigintza eta askatasuna. Eta herrigintza eta askatasuna esan dudan honetan, esango nuke kinka larri batean dagoela herri hau. Estatu antidemokratiko bat daukagulako aurrez aurre. Gure erabakiak, gure eskubideak, gure jendeak, gure gazteak jazartzen dituena etengabe. Joan den ostiralean esan nion lehendakariari, 145a ez dela artikulu bat. Ez dela orain jarri eta gero kendu litekeen artikulu bat. 145a geratzera datorren zerbait dela. Naiz eta Euskal Herrian badakigun orain baino lehen zer den 145a. Baina 145a ez da altxa edo jarri leiken zerbait. Marko bat da. Marko berri bat estatuak inolako lotxari gabe, inolako pudorerik gabe hemendik aurrera edo zer egiteko aukera ematen diona. Ez du balio 145a altxa eta Europako alderdirik zikin eta korruptoenarekin, adostasunak egitea. Ez dauka inork argiberderik hori egin alizateko. Eta guk, herri honek, ukatu egin behar dugu hori. Ukatu egin behar dugu bide hori, eta ezin dugu bide hori inundik eta inora onartu. Gurea herrigintza eta askatasuna delako. Eta horregatik gauza guztien gainetik gure herriaren interesak jarriz, etengabe akordio zabaletarako deia eginaz ari da Euskal Herria Bildu. Esku zabaltasun osoz. Orain delako garaia, orain egin behar dugulako aurrera, orain geratzea atzera egitera delako, eta estatuak zapaldu egingo gaituelako, orain arte zapaldu gaituena, baina gehiago. Dagoenari eustea ez da aukera bat. Horregatik Euskal Herria Bilduk dei egiten die, herri honetan sinisten duten alderdiei, herri honetan eta herri honen geroan sinisten duten eragile sozial, kultural, politikoei. Dei egiten die herri honetako gizon emakume guztiei, banan-bana dei egiten dizuegu guztiei bide hau elkarrekin egin dezagun. Posible da eta, sinetsi dezagun bide hau posible dela. Begira, datorren azaroaren 4an, Kaledonia berrian, erreferendun bat egingo dute, independentziaren aldeko erreferendun bat. Beraz, posible da eta sinistu. Azkeneko 40 urte hauetan mundura 43 estatu independente berri sortu dira, beraz, posible da eta egin dute. Guk ere egin genezake. Badugu indarra, atzo ikusi genuen Iruñeko kaletan zer nolako indarra dugun. Egunero ikusten ari gara pentsiodunak kalean eta badakigu zer nolako indarra dugun. Martxoaren 8an ikusi genitun milaka eta milaka emakume kalean eta badakigu zer nolako indarra duen herri honek. Gauza bat gogoratu nahi dizuet. Aurtengo udazkenean izango dira 125 urte lehenengo aldiz Zelanda Berrian sufragio unibertsala indarrean jarri zela. Pertsona bat, boto bat, hain gauza xumea, hain gauza oinarrizkoa, hain gauza demokratikoa, orain dela 125 urteko kontu bat da, historiaren perspektiban jarrita, oraintxe gertatutako gauza bat. Nor izan zan mugimenduaren motorra? Izan ziren emakumeak, izan ziren beraien alboan zituzten gizonak, izan ziren herritarrak, sinetsi zuten gizon emakumeak izan ziren, eta gaur ezin dugu beste erabatera ulertu. Horregatik esan nahi dizuet, izan gaitezela gu geu ere motorra. Ezin dugu 125 urte itxaron. Nik nere aitak beste Euskal Herri bat ezagutu dezan eta ikus dezan nahi dut. Eta nere aitak bezala hementxe zaudeten eta urte hauetan guztietan borroka egin dezuen gizon eta emakume guztiok beste Euskal Herri bat ikustea nahi dut. Eta gure seme alabek beste Euskal Herri bat ikustea nahi dut. Beste Euskal Herri bat nahi dut gu guztiontzat.
Eta sinetsi dezagun posible da eta. Hautsi ditzagun gure marko mentalak. Eta gogoratu Rosa Parksek zer esaten zuen. Orduan eta gehiago obeditu, orduan eta okerro tratatu gintuzten. Orduan eta gehiago obeditu, orduan eta okerro tratatu gintuzten. Beraz, has gaitezen bidea egiten, elkarrekin bide hau egin genezake eta. Ainhoa eta Iñaki. Unkituta esango dizuet, mila esker berriro. Mila esker berriro, ni bezala denbora gutxi dela magun pertsonentzat, bidea erakustea oso, oso garrantzitsua izan delako. Eta zuei guztioi esango dizuet, ez dugula segundu bat galtzeko. Herri hau zain dugula. Euskal Herria Bilduren oinarriak zabaldu behar ditugula. Gure printzipioak barreiatu behar ditugula. Gure duintasuna erakutsi behar dugula. Gu garela herri honen etorkizunaren bermea. Gu garela herri honen etorkizunaren berme bakarra. Eta hori sinetsi egin behar dugula. Gu gabe ez dela posible. Eta irabaztera goazela. Ez eduki zalantzarik. Egin lan zaudeten tokietatik Euskal Herria Bildu handi bat egiteko, Euskal Herria eder bat, Euskal Herria irripartsu bat eta benetako herri bat egiteko. Gora Euskal Herria Bildu eta gora Euskal Herria librea.